Ariaga, zeu nahi zuri. Bueno. Entzete zarri polizitzen da, Kontez bereketxo eta ondargo pikinez. Bueno, nire pizkat azaltzan oie, nire ustez interesanti da, nondik natorren eta zegaitxe egiten gauzak. Bueno, esan biotena da, nire nator artizal familia batetik, dira itxitxe egiten lehen altzarixek eta lan, Euskal Herriko altzarixek, eta nire itxek bai egiten Euskal Herriko altzarixek, eta jarraitzen dugu anexik eta bitxo. Ze pasetan zen, egin genduen lehengo kutsa, holan elemento bat egon dana beti ezagetu meni gurutxin agertu dudan. Lehenko kutsak eta egin genduen, eta nire egin eban jarraitzi tradizioiaz, zegaitxe. Lehen biokeun eta hierra bebai, eta horren mortizetako dana, zeinik ebieban delan gauzak. Eta, klaro, niretzako kutsak eitxi ezan, guzteta jaten batez lehenko simbologisi zegaitxe izan. Eta askotan, eta zuen laburuk, zuen guzkil hori di antxineko simbologisi. Eta Euskaldun bera, batez hauek, den zer zenizte den azaltze den kutsa baten bitartez, talietan, kutsa baten bitartez, berritzen etxien, bazarrixen. Baina niretzako jarraitzi eta egoti denpora guztixen, kutsa bat eitzen, bazan sormenaren kontra. Niretzako sormena da askatasuna. Eta orduan, nik jarraitzu dut pizkatxo bat askatasun hortan. Eta eitzen dutena da denpora guztixen, tentzin horiek, edo gizar zinizten duten pertsona modun azaldu. Bai azaltzen dut altzari moduen eskulturitan edo kuadrutan. Niretzako, lehen ezauten moduen, lehengo kaxi edo lehengo kutxi, lehengo artista hori zer adierazten artista moduek edo zer sinisteren, baina sinisten dut horreka baten. Horreka bat, natura eta pertsona narki. Eta orduan, nik horretiketan bazai argazki askotan, gauza bat dauke loturie, eta da kurbak. Kurbak horrek da niretzako movimentuen. Eta Euskal Herrixen bizikazen ez eta seguramente eukidogun egoeri gaitxik askatasun hori azaltzen dut era guztixetan. Hemen altzarixetan askotan bazetaratena da gulen kargutan, ez da? Eta esatizki, ez dakit hemen sukalderako edo salorako ez dakizen bat. Eta segun ze pieza da, ni aspertitz ez. Ze, klaro, kajoi hemen ipini bizu, besti ez dakizer, hemen tedien izako ez dakizer. Eta askotan nire sormena be egiten da limitau. Hori askatasun falta egitzen du. Orduan askotan, nik dezagu modun edo egiten dut eskultura. Ze eskultura, inori japonei guzetan, nire super tranquilna, ez da bezetan saltu niaren, senyor ez da beroze. Orduan, niretzako da beste formato bat. Altzarixek emotezet dirue, ipintzen dut bizkatxo bat, geure estilue, baina eskulturetan eta bai pintxuran, egiten dut ni neioten abentan. Orduan, nire pintxuretan da bai, pintxurak, dira ez da gitzen kanpez. Pintxura ere niretzako kuadro zurixek egiten dut. Ze ni kolorien ez dut sinisten, noretzako. Sinisten dut beste pintxori egitenaren klaro bat kolore hori eta notzako politxe. Baina nire ez dut urtetan. Ze niretzako irugaren dimenzioie da importantzisi dukena. Eta argixe jokatu dira. Eta askatasunen niretzako ezin da egon. Polixo baten edo oleo baten zain geldik urten egin dago. Orduan kuadro bebai urten itxin da. Eta, hemen ondino beguna sarkaxi ikusten, zigule. Eta hemen, dana ikusten moduen, dana dauke lotura bat kurbakin. Eta ez dakite, zigule... zigule dakite da hori, arrendo bai. Eta honi ditizkan egoen lanak, zehar eitzen duten. Eta, hon momentu nago lan izkatu urduri moduen. Zer ikusten dut ez doela aurrera. Ez doela aurrera eta gero 10 minutxo bakarri daudetan ez duzan presinio edo.
Bueno, hemen egiz esan, artista bat entzako Euskal Herrixen bizitzi, alde batetik gauza politxe da. Ni markinen akorretan alde lehenko urtien ineban eskaparati, ineban eskaparati, eta ineban, den dauzue ineban iketzaz, eta bi ineban Paskual Lorie. Eta gana iketza Lorie eta Paskual Lorie, eta jentik esatetzen dira amai, hori da erie alperri botetako lehen dira. Zu markin hau, gana iketza eta lora gorri bat. Eta markinen egon zen zarixe, eta zineban eta hiruaren premisu ez. Eta gero, atan eban lehenengoko premisue Bizkaiko txapleketan. Eta handik aurrera, ja jentik esaten da, bueno, zo zer badaki. Honek, bueno, instalazioa egizien otena gabonetakuen, eta hemen bastante zentraute nau teiakin. Teiak niretzako, ez dakit, eukido beti edako, zera du, tonterixi eguruen, teia eguruz, eta niretzako teia bada pertsona bat, eta teiatu bat da erdi bat. Hori ez egaitxik esate hor, ze askotan zu ikusizu teiatu bat urrinetik, eta zatu izu, bueno, teia guztixe barrinetik. Nik ontzen ikusiko gani modun, danori. Nik gomari zo distingitzen inorez. Dano zaie teiatu bat. Eta zuen ditzen bot, urreratzen banan, noie banak ikusten ezaten bat, aiba, hemen da bai, horrela besti eta garrun teiakin baki pasetan da. Teiak, segun zelan kundan ure, edo aixik, noie marka desberdinik hartzen. Eta batez be, teia bat eskapa honei da benien, arri bat denitzako genien. Eta hori guri bebai pasetan. Hemen da hasierako irudixe, eta niretzako teia bat, hau duzu politxe da, nixen izten dut. Teia bat ez da inoiz desagertzen. Teia bat, zu niretzako hau da pizkatu omenali txiki bat aitzolentzako, ze behigula aitzolez dago teiatuan, mea aitzolez da desagertu. Zu kondartzat izoli zenien oinez, gana harri krisi ikusten guzuz, bat ere zaturanen. Hor ikusten guzuz, teia zati bat, hori teili badakizu ez da ala herrio bat. Zakiz gaitxi beti dakigu teia bat dala. Garun hau da niretzako aitzol. Teiatu bat, niretzako teie da, benetako teie da ametsak. Ametsak edo baieskortasun edo kesunin. Zu gogorza dozenin. Eta teiatu jauzten da nien, teiatu gorputze, ebiltzen da nien edo zera plastarako nien, zure buru ondo badao, egan itxezu. Eta hori da nire guztatena. Etxe bat jauziko da, teiak ez di jauziko. Hori da nire pentsau nahi otena. Eta horregaitxi da zone teia guztiak egaran. Eta hemen, kuadruen agertzen dena, hau da nire eskalagune iraia, ontsen eukida, bueno, hemen zauen ahordun, teia barri baten zain, urtetan, eta ondala iruazte, teia hori aixo da, eta hemen bueltan da bide garan zuen arte.